Nik uste dut, oraindik oso gutxi garela, baina bagarela batzuk eta benetan pozgarria dela ikustea emakumean parte hartzea zelan dabilen handitzen, ez bakarrik eszenario gainean, baizik eta musikan esparru ezberdinetan, nahiz eta oraindik gabezi handiek dauzen musikaren beste arlo batzutan bat, ez ustot, gaina ez dela kasualidadea produkzioan eta teknikari moduen eta emakume gitxiago egotea eszenario gainean baino, uste dutelako, nahiz eta ez bakarrik Euskal Herrien, orokorrean mundu mailan emakumearen parte hartzea musikaren industrian handitu bada ere, oraindik kultura dominantearen interesen forman ematen dela, hau da, oraindik agertzen garela, objetibizatuta, despolitizatuta, hipersexualizatuta, horrek esan nahi deu, nahiz eta parte hartzea handitu, ez dela zertan era askatzaile baten ematen askotan. Nerea Ibarzabalek oso ongi azaltzen zuen justo txapela irabazita, ez dakit hurrengo egunean, segituan egin zioten elkarrizketa batean, eta da, bai, nahiz eta emakumezkoen presentzia gora egin duen, askoz ere modu exigenteagoan egiten du lan emakumezko batek, atera behar baldin bada hori defendatzera oholtza batera. Eta nireak aipatzen zuena zen, gu ez gara igoko ez bagoaz perfekto egitera, ez? Eta invencible izatera. Eta hori ere, nik behintzat ja bakarrik talde barruan askotan nabaritzen dut.